1951. Urtean ospatu zen Nazio Batuen Errefuxiatuen Estatutuaren gaineko konbentzioan, errefuxiatu izaera definitzeko honako hau esan zuten. Errefuxiatu, gerra, politika, erlijio, arraza arrazoiak edo bestelakoak direla medio, bere herrialdea utzi eta beste batera ihes egin behar izan duen pertsona. Gaur egun, errefuxiatu kontzeptuak beste arrazoi batzuk ere hartzen ditu kontuan. Esaterako, nekazal lurrak hondatzearen ondorioz, elikagairik eskuratzeko biderik ez eta alde egin beharra izateak ere, errefuxiatu bihurtzen du pertsona. Barneko desplazatuak deituak ere, barnean hartzen ditu errefuxiatu kontzeptuak. Krisiren bat dela medio, euren bizilekutik alde egin eta lurraldearen muga barruan beste toki batean bizitzen jarri beharra izan dutenak dira barneko desplazatuak. Errefuxiatuak eta egokitu gabeak izatez etorkinak dira, baina badute ñabardura bat, etorkin derrigortuak dira. Antzinako garaietatik ezagutzen dira migrazioak, dela taldearen iraupena lortzeko, dela etxaiengandik ihes egiteko. Munduan izan diren emakumeak eta gizonak, mutur batetik besteraino zeharkatu dute gure planeta. Edozein modutan, lehen bezala gaur ere, munduko zenbait tokitan arriskuak itzelak dira. Derrigortutako migrazioak hainbat arrazoirengatik gertatzen dira. Arrazoi politikoengatik, gerrengatik, nazioarteko gatazkengatik, lurraldearen zatiketagatik, etnia arteko liskarrengatik eta abar. Eta ingurumen arrazoiengatik. Uholdeengatik, lehorteengatik, gehiegizko ustiapenagatik, basogintza basatiagatik, eta hor. Gaur egun munduan diren errefuxiatu eta desplazatuen kopurua 40 milioi ingurukoa da. Mila bederatzieun eta 1951 urteko errefuxiatuen gaineko konbentzioaren eta 1967 urteko protokoloaren arabera, nazioek errefuxiatuei babes humanitarioa eskaini behar diete eta galerazita daukate errefuxiatuak bere jatorrizko lurraldera derrigorturik bidaltzea. Baina, behin baino gehiagotan, akordio horiei etzaizkie kasurik egiten. Munduan errefuxiatu eta desplazatuekiko elkartasuna gobernuz kanpoko erakundeek bideratzen dute batipat. Erakunde horiek honako helburu hauek lortu nahi dituzte. Errefuxiatua harrera egin dion lurraldean integratzea eta hori posible ez bada, beste lurralde batean kokatzea. Errefuxiatuei euren lurraldeko gatazka amaitutakoan
borondatezko itzulera proposatzea. Baina ekintza solidario horiek guztiak egiten diren arren, etxetik kanpo bizitzea ez da erraza, inoiz ez da erraza izan. Thank you.